Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, Jauna. Kristo erruki. Erruki, Jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Egizu, Jauna, mundu honetako gora berak bidera ditzagula zure asmoen arabera. Zuzentasunean eta pakean, eta emaiozu Elizari zure zerbitzu santuan zintzo irauteko poza. Zure seme Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Santiago apostoluaren epistolatik. Senide maiteok, zuetakoren bat, atsekabetan dagoela, ez egin dezala otoitz, pozik dagoela, kanta dezala. Zuetakoren bat, gaixorik dagoela, dei bezaie, Elizako apaizei. Bere alde otoitz egin, eta olioz gantzu dezaten Jaunaren izenean. Sinismenez egindako otoitzak bizkortuko du gaixoa, eta Jaunak sendatuko du, eta pekatua badago barkatuko zaio. Aitor ezaizkiozu elkarri zuen pekatuak, eta egin otoitz elkarrentzat, salba zaitezten, zintzoaren otoitz beroak indar handia du. Elias gu bezalako gizona zen. Euririk etzezala egin eskatu zuen, eta 3 urte eta 6 hilabetean ez zuen euririk egin lurrean. Gero otoitz egin zuen berriz, eta zeruak euria egin, eta lurrak uzta eman zuen. Ene senideok, zuetakoren bat, egiatik okertzen bada, eta beste batek bide onera itzultzen badu, jakin ezazue, pekataria bide okerretik zuzenera ekartzen duenak, bere harima heriotzatik salbatuko duela, eta pekatu asko estaliko zaizkiola. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Betorkizu Jauna nire otoitza. Jauna, oiukan agokizu, zatozkit berehala, entzun nire otoitza deitzen zaitudanean. Betorkizu Jauna nire otoitza. Betorkizu nire otoitza lurrina bezala, nire esku altxatzea arratsaldeko opari bezala. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Markosen liburutik. Adi hartan hautxo batzuk ekartzen zizkioten Jesusi, ukizitzan, ikasleek ordea haserre egiten zieten. Baina Jesus hori ikustean haserretu zen eta esan zien, utzi aurrei neregana etortzen, ez galerazi horrelakoena data jangoikoaren arreinua. Benetan diozuet, jangoikoaren arreinua haurtxo batek bezala hartzen ez duena ez da han sartuko. Eta besotan hartuz, bedeinkatu egiten zituen eskuak gainean ezarriz. Jaunak esana. Gauza jakina da, gizarteak ahulenak eta txikienak bezala ikusten dituenak, hoiesek zirela eta direla Jesusen kutxunenak. Gizarteak baztertu edo eskubiderik gabe sentitzen dituen kolektiboak hoiesek daukate toki berezi bat Jesusen bihotzean. Eta hoien artean haurtxoak. Ikusten dugu Jesusek
nola maite zituen, nola zaintzen zituen, eta zen nolako garrantzia ematen zien. Berak esana da, hauetako gautxo bat bezalakoak egiten ez bazerate, etzerate zeruetako erreinuan sartuko. Haurraren, esan genezake, lasaitasun hori, garbitasun hori, gauza guzti horiek Jesusen aurrean izugarri balio bai dute. Humiltasun eta txiki izate hori asko estimatzen baitu Jesusek. Horregatik, ohartzen gera, Jesusek bere mundu otako ibilbidean beti oso modu honean hitz egiten ziola jendeai. Oso eginetan hitz goxoak, hitz gertukoak, batez ere sufritzen ari zirenei, eta hola baino denei oso hitz egiten ziren, baino gutxi batzutan ohartzen gera haserre agertzen dela baita ere Jesus. Ez askotan, baino badaude kasu gutxi batzuk. Eta bere haserrea ez da, esan genezake, gurearen antzekoa. Gu askotan haserretzen gera, nervioak galdu, egun txarra daukagulako, eta akaso haserreak berak menperatzen gaitugu, ez gera gauza horri eusteko eta haserrea ateratzen zaigu. Jesusen kasuan etzen horrela. Jesusek, esan genezake, bere ezea guzti horiek arrazoiaren menpean bai zituen. Horregatik Jesus haserrea agertzen denean, da nolabait ere guri adierazteko berak esaten duena garrantzi handia duela. Nolabait, guraso batek, ume bati, zerbait erakutsi behar dionean, ez beste esan genezake ezinean haserrean dituta ez baizik eta ohartuta bere hobe beharrez zerbait erakutsi behar dionean, akaso baino beste hitz fuerteren bat esan beharko dio, eta modu hontan baita ere Jesusek zenbait alditan nolabait ere azpimarratzeko zer garrantzi handiko gauza den haserrea agertzen zaigu Jesus. Eta gaurko evangelioan da oitako bat. Umeak zebiltzan eta apostoluek gaizki tratatu zituzten edo despatxatu nahi izan zituzten nola nahi. Errespeto gehiegirik gabe segurasko utzi pakean maixua ez entredatu alde hemendik. Eta orduan Jesusek haserre egin zien esaten dugu, haserretu zen eta esan zien utzi aurrei nire gana etortzen. Ez galarazi horrelakoena data jangoikoaren erreinua. Horixe da Jesusek esaten diguna hain zuzen ere gaurko evangelioetan ohar gaitezen. Bai aurrak, bai txikiak, bai baztertuak, zen nolako toki berezia ukitzea nahi duen bere bihotzean eta baita ere bere elizan. Eskatzen digu Jesusi bere bihotzaren antzeko bat eman bezaigula guri eta bere mentalidadea beti guri argia ematen egon dadila. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan bereziki baztertu guztien alde. Arki dezatela justizia, lagun behar duten laguntza, eskar dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Carmen, Bareibar, Maritxu, Alduntzin, Andres, Zestau eta beste intentzio partikular bat, jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten, eskar dezaiogun jaunari. Entzun eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Hoi Jainko, zugandik hartu ditugu doai hauek, eta guk eskainirik gu guztion zerbitzuaren seinalezat onartzen dituzu. Egizu, gure merezimendutzat hartzen duzun eskaintza honek, ekar dezaigula betiko saria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak,
eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztidun beti ereko horri. Zure seme maitearen bitartez egin zenuen gizadia, eta beraren bitartez berritu ere bai maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak emateko, diren guztiek zerbitzatzen zaituzte, salbatu guztiek goresten, eta zure santuek bihotz batez bereikatzen. Horregatik, guk ere aingeru guztiekin batean, goresten zaitugu poz betean aitari. Zera bai jauna eta santotasun guztiaren iturri, egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean, zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin ditzala. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gureita santuarekin, Florentzio gure hartzailearekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Maritxu Balduntzen, Carmen Bareibar, Andres Zestau eta intentzio partikular bat. Erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita ahal guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindutan erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure zeruetan zerana, santu izan egin zure izena, etorrein zure erreinoa, egin zure zeruan zera burrean ere, emaitu zudan remunotako horia, markatu gure zorrak, gure zure zorine,
akatzen ezkero, eta ez bertaldera eman, baina atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estuadietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, Una hemen jangoikoaren bildotxa munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak.
egin dezagun otoitz. Zure doi salbagarriak harturik apalik eskatzen dugu jauna, zure errukia. Orain janaritzat sakramentu ematen diguzun bezala, zure bihotzonez betiko biziaren jabe egin gaitzazula Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Lerika zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Zoazte jaunaren pakean.